Iruñeko udalak 10 haur eskolek hasiera eman diote jada 2021-2022ko ikasturteari. Ikasturte berria nagusiki 3 faktorek markatzen dute: eskolatze tarifen debaldekotasuna, hezkuntza eskaintzaren berregituraketa ingelesezko jarduera gehiagorekin, bai gaztelaniazko ereduan bai euskarazkoan, eta koronavirusaren prebentziorako protokoloei eustea. Ikasturte honetan halaber eskinitako 873 plazak bete dira aurreko urteko eskaera bikoitza jaso ondotik. Enrique Maia Iruñeko alkateak, Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegozio ordezkariak, Juan Ramon Rabade Iruñeko udaleko haurreskolen erakunde autonomoko zuzendari kudeatzaileak eta Ana Sesma erakunde autonomoko zuzendari teknikoak Mendillorri haurreskola bizitatu dute. Ikasturtearen irekiera ekitaldi labur baten parte hartu dute eta ikasgela batzuk bizitatu dituzte kristalezko kanpoko paretetatik, COVID araudia betetzeko. Iaz bezala ikasturtearen hasierarako bizikidetza talde egonkorrak burbuila taldeak izenekoak antolatzeaz gain, guneen eta materialen garbitasun neurriak zorroz betetzen jarraituko dira. Eta zehazkiago, gune guztietan, aireztatzea bultzatuko da, airea berritzailea dela bermatzeko. Haurreskolek kontingentzia planak eguneratu dituzte udal zentro bakoitzan, aurreko ikasturteko esperientzia kontuan hartuta. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza eta Osasun departamentuekin bat.